Eskuta. Mintzalaguna niretzat da aukera polita bat euskara praktikatzeko modu eroso batean eta konfiantza leku batean. Ni bizkaitzarra naiz eta Donostian etorri nintzenean justu euskara gutxi hitz egin nuen. Horregatik saiatu nintzen hori nire euskara hobetzea. Eman dit justu konfiantza handia eta justu lagunak baita ere. Eta ingurun bat euskaraz non eroso sentitzen nagoen. Elkartzen gara kafetegi batean, baina baita ere oso kulturalak gara eta ipurterre baita ere. Eta horregatik zineman, txerkira eta gauza horiek egitera joaten gara. Lagunduko didazu euskara betzen, austero ordu bete.